Maiene, Zer dudan? 12:30. Eta bilera zer dudan da? 12:30. Kakazar. Oso urrun dago? Tira oinez 10 minutu. Zerbait asmatu baitugu. Zerbait asmatu. Bai, aitzakia bat? Istripua izan dugu. Ez hori oso gogorra da. Autopiaketa? Ez, aitzakia merkea da. Arrazoi. Isuna jarri digute. Hori da, autoa gaizki aparkatu eta isuna. Primeran. Ai ama, Zer? taoko txartela jartzea aztu zait. Iker?